Bai, gaur Ordiziako berritzegunea gaude, hemen Jose Marirekin. Jose Mari bertako IKT aholkularia da eta proposamen oso interesgarriak ari da lantzen eta horregatik ba sola salditxo bat egingo dugu berarekin. Bueno, ba, kaixo. Hemen ari gara pizka bat saiatuko naiz azaltzen ple bat zer dan eta TEPAK eredua zer dan. Hortarako dauket hemen jarrita aurkezpen batzu. Pizka komentatu nahi dut, gaur egun gure eskoletan ezinbestekoa dugu irakasleria prestatuta izatea IKT-arekiko. Hau da, kompetentzietan oinarritutako irakasleria behar dugu. Prestakuntza hori gero nolabait aurrera eman behar da gelatan. Hori eramateko eredu desberdinak daude, baina ni inklinatzen naiz TEPAK eredua. Zer da TEPAK eredua? Ingelesez, technological, pedagogical, and content knowledge. Hiru jakintza hauen artean sortzen dan elkargunea horri deritzen dugu TEPAK. Orduan hori erabiltzen denean edo egiten denean, orduan nolabait bideratzen ari gara era egoki baten gure ikaskuntza gelatan. Zaila da edo? Ez oso horreza da. Oso horreza da. Ulertuko duzue bere ala esplikatzen degunean. Zut pentsa nik ulertu behar dudala? Bai, bai. Ni normalki nire mintegitan egiten duana da saiatu jendea ulertzen ni ezarten ari naizena. Gero beraiek konturatzeko zertaz ari garen. Bueno, hasi gaitetzen, kompetentzia digitala zer dan. Hortxe daukagu definizioa, hezkuntza sailak jartzen diguna. Eta jakin behar dugu hori oinarrizko kompetentzi badala. Hau da, irakasle guztiok bermatu behar dugu gure ikasle guztiek kompetentzi hori lortzen dutela. Horrek esan nahi du gu hortaz saiatu egin behar garela, ulertzen, jakiten eta baita ere erakusten. ISTEC, International Society for Technology in Education, aipatzen du kompetentzia honerako sei dimentsio. Hementxe daude jarrita, hor ikus ditzakezue, baina Izegi Beik, hezkuntza sailan daukagun erakundeak, aipatzen digu edo sailkatzen ditu sei dimentsio horiek hirutan. Hau da, trebetasun teknologikoa, ikaskuntza jakintza eta herritartasun digitala. Hiru hauen artean sortzen dan gunea deritzogu ikasteko ingurune pertsonala. Hau da PLE, ingelesez Personal Learning Environment. Orduan, hemen dauzkagu trebetasun teknologikoa, ikaskuntza jakintza eta herritartasun digitala. Alde batetik hortxe daukagu trebetasun teknologikoa, ikaskuntza jakintza eta herritartasun digitala. Hiru hauen artean sortzen zaigun gunea PLE da, ikasteko ingurune pertsonala. Hauxe da pizkat Izegi Beik planteatzen digun grafikoa eta ikus ditzakegu ikaskuntza guztiek nola geldituko lirateke. Are gehiago dijo Izegi Beik, hortxe daukagu PLE bat zer dan, tresneri guztie hoien ikaslek edo irakasleak erabiltzen dituztena bere jakintza aurrera eramateko. Eta aipatzen du, ikasle batek DBH bukatzen duenean ezinbestekoa da norberak eukitzea bere PLE. Horrek esan nahi du, irakasleok ere euki behar degula gure PLE. Are gehiago aholkulariok, nundik hornitzen garen edo likatzen garen, gero hezkuntza eta irakaskuntza aurrera eramateko. Eta hor lortzeko, igual azalduko duzu beretsua. Bai, bai. Hau egiteko norberak tresnak behitu, hemen txejarri nire adibide bat, nik dauket PLE bat sortuta, josemari.tk, ordu nik ingurune horretan dauket erabiltzen ditudan gauzak, guztiak, hezkuntzaren gauzak, baliabideak, nire ikasteko gauza pertsonalak, aldizkariak, egunkariak, iturrik nondik hornitzen edo likatzen naizen, hori dana hortze dago.
Hori niretza da, norbera dauke berea. Gero, gelarako nahi badu izango zan kle bat. Kle, classroom learning environment. Uh-huh. Un entorno personal de aprendizaje, baina bereziki gelarako. Uh-huh.